Attenzione, vediamo, al momento viene fuori Cipollini, attenzione, Guidi, attenzione, anche Guidi sul colpo di Reni, testa a testa Cipollini, Guidi nel... Donostiaren bigarren mendeurrenarekin bat egingo du olatu talkaren laugarren ekitaldiak. Datorren maiatzaren 24, 25 eta 26an egingo den jaialdia mendeurrenaren oroitzapen egitarauaren mugarri izango da. Eta hainbat jarduerek azalduko dute bi ekimenen arteko lotura. Horietako bi, gaur aurkeztu dituzte Euskal Herriko Unibertsitatearen Donostiako kampusaren parean. Eraikitzen jarraitu. Nik uste 2016 eta 1913an amankomuna dutena, hainbat balore direla. Elkarrekin gauzak egitea, ezberdinen artean, aurrera begira, proiektu amankomun bat aurrera ateratzea, elkarbizitza, errespetoa, parte hartzea, errealitate hobe bat eraikitzea azken finean. Energia, 2008an Zubietatik Donostiruntz etorri zan, eta oraingo honetan, energia Donostiatik Zubietara eraman nahi dugu. Donostia 2016, dagoeneko fundazio denaren jaialdi esanguratsuena da olatu talka, eta aurten hainbat berrikuntza izango ditu. Tartean dira, ziklobia, motorri gabeko ibilgailuen aldeko ekimena, eta errautsak bihotzean ikuskizuna. Maiatzaren 26an, Ibaeta eta Zubieta batuko ditu ziklobia ekimenak. Normalean, kotxeentzat edo autobusentzat, kamioentzat erabiltzen diren errepide horiek, nolabait beste ibiltzeko eta beste jasangarriagoa diren beste ibiltzeko modu batzuetarako jartzea, ezta? Horretan bai bizikletak, bai patinetan, ibiltzen edo bestelako ibilgailu ez kontaminanten bitartez, nolabait espazio publikoaren berrerabilpen bat dakartza, eta guretzat hori garrantzitsua da, ezta? Planteatzea beste garraio eredu batzuk 2016tik egiten den proposamen bat da. Aldiz, maiatzaren 24an aurkeztuko dute errautsak bihotzean ikuskizuna Victoria Eugenia antzokian. Donostiako udalaren musika eta dantza eskolaren askotariko obrak, antzerkia, dantza eta musika uztartuko ditu. Dantza, musika eta antzerkia uztartzen dituen ikuskizun eszenikoa da. Raimundo Sarriegi eta bere maisua San Sebastianen arteko, Sant Estebanen arteko elkarrizketa batean oinarrituta, eta helburu desente betetzen ditu esan bezala guretzat, ez? Musika eskolen eta arte eskolen garrantzia azpimarratu eta daukaten potentziala bistaraziko du. In questo momento è ultimo chilometro per concludere la tappa di Napoli del Giro d'Italia. Beppe? Sì, sono finite le curve, qui è tutto un rettilineo molto lungo, una leggera semicurva verso sinistra che porta qui sull'arrivo.